estás? Bien. Aquí, me anima un poco a... Ordezkariok, eta bereziki gaur hezkuntza sistemako ordezkari balioan jartzea ekarriko duen kanpaina baten berri eman nahi dizuet. Hoy queremos poner en valor, por lo tanto, la labor del profesorado, de profesoras. Iritsi dire, irakasleen maisu eta andereinuen izenean ere. Irati? Eta azken, eskerra nahi erazteko, gaurko zakazpende egiteko. Eskerrik asko, guztioi. Sailburua, hezkuntza sailaren arduradunok, Euskal hezkuntza sistemaren ordezkari guztiok, partaide guztiok, irakasleok, maisu maestrak, Janu Andreok egunon, eta eskerrak emateko antolatu dugu ekitaldi hau, eta eskerrak ematen hasiko naiz. Euskadin, egunero milaka irakaslek egiten duzue, eta duten lana eskertu eta aitortu nahi dugu. Ziur gaude, guk bezala gizarteak ere profesionalen lana eta implikazioa asko baloratzen dutela eta duela. Komeni da, halaber, sentitzen dugun hori noizbait, ahots argiz eta garbiz esatea, aitortzea eta aldarrikatzea. Ekitaldi honetan, txalotu egin ditu irakaskuntza amaitu duten irakasleak, maisu maestrak, eta beraiekin batera txalotu ditugu ibilbide horri hasiera eman diotenak. Kate bereko begiak dira, hezkuntzaren kate begiak dira. Gure esker ona adierazteko, bi hala esan baldin badaiteke, bi belaunaldien arteko lekukua irudikatu dugu. Zuhaitz partekatuaren irudia erabili dugu, emandako oroigarrian. Hezitzaile, irakasle berriek beren bidea egingo dute, horrela izan behar du, metodologia berriak erabiliko dituzte, eta etengabe aldatzen ari diren teknologieta oinarrituko dira. Baina aldi berean, beren lan ibilbidea amaituz joan diren irakasleen, hezitzaileen esperientzia ezagutu dute, oinarri sendoa jaso dute, oinordetzan. Atzokoak, gaurkoak, biharkoak. Denak izan ziren, denak dira, eta denak izango dira garrantzitsuak gure gizartearentzat. Hori da gure hezkuntza sistemaren indarra, etengabe erein eta hazi egiten den zuhaitza. Hay ocasiones en las que nos sentimos muy agradecidas o muy agradecidos por un hecho concreto. Lo sentimos profundamente, pero no lo verbalizamos. Este acto pretende corregir esa carencia en el ámbito educativo. Agradecemos la implicación, la dedicación y la entrega de las y de los miles de profesores que ejercen su vocación en Euskadi. Vuestra labor, por ejemplo, en la pandemia ha sido ejemplar. Debemos mantener la prudencia. Ayer mismo hemos adoptado nuevas medidas acordadas entre los departamentos de salud y educación para que el alumnado y sus familias puedan acudir directamente al centro de salud para agilizar las pruebas y detectar con más rapidez posibles casos. Nuestro objetivo es garantizar la educación presencial y la tranquilidad de las familias. La pandemia nos está dejando muchas lecciones aprendidas. Una de ellas es el valor de la educación presencial, y esa presencia tiene nombre de profesor o profesora, de maestra o de maestro. Pandemian zehar ondo erakutsi duzue aurrez aurreko hezkuntzaren garrantzia. Atzo bertan, osasun eta hezkuntza sailen artean adostutako neurri berriak hartu ditugu. Hemendik aurrera ikasle eta bere senitartekoak zuzenean joango dira osasun zentrora frogak azkartzeko eta neurri zehatzak hartu ahal izateko. Gure helburua da aurrez aurreko hezkuntza bermatzen eta familiei lasaitasuna helaraztea. Ikastetxeen eta irakasleen, maistra maisuen lana giltzarri bat da gure gizartean.
Familiekin batera, aipatu den bezala, gure seme-alabak moldatzen dituzte beren nortasuna eta heldutasuna osatzen doazen urteetan. Gure gazteak beren etorkizunaren jabe izatea nahi du. Horretarako ezinbestekoa da ezagutza eskaintzea, baina baita balioak ere. Irakasleok, maistra, maisuok, erantzunkizun handia duzue moldatze lan horretan, eta bidezkoa da hori gizartearen aurrean nabarmentzea. Decía Sócrates que el conocimiento nos hará libres. El conocimiento nos hará libres. Queremos que nuestras y nuestros jóvenes sean dueños de su futuro y para ello es vital que les ofrezcamos conocimiento y también valores. Hemos visto a personas diferentes recordando esa alquimia entre conocimiento y valores que ofrece la enseñanza. Esa alquimia que contribuye a modelar la personalidad y el carácter singular de cada persona, su libertad. También yo he hecho ese ejercicio de recordar y reconocer a quienes dejaron huella en mí. Fueron, afortunadamente para mí, muchas y muchos profesores, maestras, maestros, educadores, formadores, quienes lograron que abrazara esta profesión y esta pasión que es la enseñanza. Bideoan ikusi dugunez, hainbat belaunaldietako pertsonek irakaskuntza sistemak desberdinak izan arren, maitasunez gogoratzen dute arrastoa utzi zien irakasle hezitzaile hori. Galdera egokia iruditu zait eta nik ere atzera begiratu dut. Neure buruari galdetu diot nork utzi didan edo nork utzi zidan arrastoa ikasle garaian. Zorionez niretzat asko izan ziren. Haiei guztiei esker, beraien eredu, jarrera eta ekimenei esker, nik ere irakaslea, maisua, hezitzailea izatea erabaki nuen. Gutako bakoitza, neurri batean, garena gara irakasle, maistra, maisu, zehatz horri eta horiei esker. Horregatik gaur gure aitortza eta esker ona luzatu nahi diegu irakasle, maistra, maisu guztiei. Ezinbestekoak zarete eta egiten duzuen lanagatik jaso itzazue gu guztion txaloak. Atzoko, gaurko, biharko irakasleak, hezitzaileak, bihotz-bihotzez eskerrik asko. Irakasleak, Euskal Hezkuntza komunitate osatzen duzuen ordezkariak, jaun-andreok, egunon. Ezer baino lehen, eskerrik asko, gaurko ekitaldi honetara etortzegatik. Guretzat, ekitaldi berezia da gaurkoa, oso berezia. Hemen, areto honetan, hezkuntza sistema osoa gaude ordezkatuta. Haur hezkuntza, lehen eta bigarren hezkuntza, lanbide heziketa, unibertsitatea, ikastetxe publikoak, itunpekoak, eskola kontseilua, hezkuntza saileko arduradunak, ordezkari politikoak, guraso elkarteak, danak daude, danak gaude. Denok osatzen dugulako hezkuntza sistema bakar bat. Denok gara beraz, eragile, eta aldi berean, ezinbesteko zerbitzu honen jasole, erabiltzaile ere bai. Nork ez dauka seme-alaben bat edo iloba edo biloba bat ikastetxetan. Anai arreba edo lagunen bat irakasle lanetan. Gu guztiok dakigu beraz, gizarte osoak dakin bezala, zein garrantzitsua den gure hezkuntza sistema. Argi dugu gure ardatza ikaslea dela. Hor ez dago zalantzarik. Baina ikasleen bidea eraikitzeko, haiei estuki lotuta gure irakasleak ditugu. Esta sala reúne hoy a nuestro sistema educativo,
Aquí estamos, maixus, andereños, profesores de secundaria, formación profesional, de las universidades, representantes de centros públicos y concertados, responsables del Departamento de Educación, asociaciones de familias, representantes políticos del ámbito educativo, consejo escolar, personas que dedican sus esfuerzos en sumar, en impulsar nuestra educación, cada uno, cada una, desde su ámbito y desde su responsabilidad. Una educación que tiene al alumnado en su centro. Esa es nuestra principal referencia, pero que necesita, sin duda, de un soporte fundamental. Los maixos, los andereños, el profesorado en general, son nuestro pilar fundamental y el motivo por el que hoy nos hayamos reunido. Bai, figura horrek batu egin gaitu gaur. Andereñoa, maixua, irakaslea. Hitz horiek esan nahi handia dute atzean, ez da edonolako ogibidea ez. Zuen eskuetan uzten ditugu gure seme-alabak. Haien bizitzetako garai garrantzitsu batetan. Eta ez dira edonolako orduak zuekin pasatzen dituztenak. Haurtzarotik hasi, koskortzen diren bitartean, eta gizon edo emakume gazte bihurtu arte. Gure gizartearen ibilbidea estuki lotuta dago hezkuntza sistemari. Eta zuek egunero egiten duzuen edo urteetan egin duzuen lan horri. Gure gizartea harro dago guztien artean eta urteetan zehar bultzatu dugun hezkuntza sistemaz. Eta harro gaude, baita, gure irakasleen konpromiso eta aleginaz ere. Inplikazio hori guztia ezagutzen genuen, baina are ageriago geratu da azken bolada horretan, honetan. Onartuko dizuet, gaur ez diot protagonismorik eman nahi egora horri, baina hilabete zail hauetan berriro ere erakutsi diguzue beti zaudetela prest. Eskatutakoan daukazuen onena emateko. Irakaslearen figura, maixu eta andereñoena, goi ikasketetako irakasleena, oso presente daukagu guk guztiok, eta berdin da ze belaunalditakoak garen. Gu guztiontzat izan zarete erreferente bat. Seguro que todos nosotros, todas nosotras tenemos en mente a ese profesor o profesora que nos ayudó de una manera especial, que nos marcó positivamente en nuestra época de estudiante. Os invito a que cada uno haga ese ejercicio. Irakasleak gure hezkuntzaren zutabe dira. Zutabe sendoak. Jarri gaitezen, segundo batetan, haien lanean, haien arduretan pentsatzen. Zer esango geneke? Begira, hurrengo bideo.